eta baserrira gerturatzeagatik. Gure ustez baserria hori baino zerbait gehiago da. Euskal kulturaren zaintzailea, sortzailea, eta hori babestu nahi genuke. Orduan iztuetan hori egiteko nahia izan dugu betidanik. Eta forma bat eman diogu, areto hau erabilera anitzekoa dela uste dugu, eta gizarteko eragile ezberdinekin elkarlana eginez, indar berezi egin dezakegula uste dugu, ezta? Bide horren hasiera da gaurkoa, eta horretarako Iñaki Perurena oso pertsonaia egokia iruditzen zaigu, baielako euskal kulturaren, zentzu ematen dion bat, bai, izpioa baino zerbait gehiago. Harri jasotzaile bezala ezagutzen da, baina horretaz gain, historialaria, bertsozalea, poeta, artista guztia, ezta? Guretzako gore handi bada, ibilbide honi hasiera berarekin ematea, eta, ez naiz gehiago luzatuko, gaur protagonista bera baitugu, eta, Harria eta bere arteko maitasun historia, ezta? Oso izen buru politia, ziur nago denok unkiluko baituena, oso... Baserria bizitzea oso politia da. Baserriki bizitzea ez da inerresa. Horregatik, hemen iztuera eta arrok egin duzuen pauso hori eskertzekoa da. Eskertzekoa nolabai ateak irigitzen dituzuelako. Eta ateak irigitze horrek bere lana duelako. Nolabai tripak ateratzen dituzu eta jendeak ezagutu dezan nola bizitzen zeraten. Bizitzeko modu bat ere bada baserriko bizi modua. Naturakin lotua. Aman lurrakin. Gauzak aldatzen adibidea, ez dakit modu honean ote doazen, horregatik alegintxo hau eskertzekoa dela berriz ere esango dizuet.